Bai, esan, jefe. Kontratua firmata dago? Bai, hiruilerako kontratu inabe ulman. Ondo. Orduan, favor, kontratu berun moduan, hori zure misinoia ulman ditu izango da. Alto, la Guardia Civil! Kontrolatzen gara! Haber estudiat! Eda raungi etorriz, ja, pikolua konfirmat deusta. Txintxilik arizioz beteta, saborontziak kalian. Papela plastikua eta organiko errefusa. Lana bete harineta, eskapako nazetxera. Kua txiki ez da hola, desagertu einzala, kalera urten eta neska kuadrilia danak neure atzetik, neuaz ligana izan, txurrua sartzen nabil, egun eta gaba. Asinazako jonaten, ez dakit lortuko doten, ulma ondoratu edo, nitxan txiku bihurtu. Lan esplikako tzat, arazua jefiari, herri eskaza emote ban, baina maite mindu nabe. Neska txantxiku ederrak, burua total galdu dot, misinoian kalen jot, oinatin geratuko naz.